Kaixo, Iban. Kaixo, Eugeni, zer modu? Ondo eta zu? Oso ondo. Giro eharra ertentza dugu egun eharra. Iban, kirolaria zaiteu, munduan ikusi zaitugu, nola eta zinen mundu honetan. Bueno, erremonti mundu urtean ni behandu sartu nintzen, 18 urtekin hasi nintzen, erremontian jokatzen. Ordura arte jende asko bezala eskupelotan ibili nintzen, eskutiko pelota eskolan. Baina hoxe, ja 18 urte egin da, eskutatik asko sufritzen nuen, eta aurrea egiteko ez nuen ikusten eskupelotan, da bueno, azpeitiko eskola, erremonte eskolan hasi nintzen, lagun batzuk eta bandu euskaintzea, erremontian jokatzen zenak, eta gara hartan gaina nire lehengusino mutia ere erremontista zen. Eta hola hasi nintzen, eta dano ez lehese uste engantxa binditza da, ez? Hoxe, pelotan velozidea eta diferentia da, eskuz konparatuta, eta hoxe. 2013 debutau nun, gala hartan, da hoxe. Gaur egun arte, azkenean, urte asko. Esku pilotak ere, emango zizun alako pauta edo oinarri bat gero erremonteagako ez. Edudin gara. Azkenean kirol oso ezberdina, baina kantxan ibiltzeko era eta azkenean eskupelotan oinarri oso fuerte bat aukidet erremonteago eta irutzat eskupelotago oinarri horrek asko lagundu ditela erremontian nahon nivel horta aiatzeko. Bestate, eskupilota nahiz eta demoa gutxiago balore batzuk aportatu zizkizunez. Edudin gabe. Esango dugu euskal pilota gutzako oso kirol oso guria dana dela, da hor bertan ibiltzean danok, ikuste dugu, deportea aurrea atatzeko, kantxan da bere konportamentu bat eta eman berdala, eta azkenean kantxan afizionatu mailan nahiz da jende asko ez ikustea eta joan, balore batzuk ematizkizu, kantxan ondo portau bertezula, eta hola gauzak eta hoxe, galartan hori amendikin debutu dunean, eskupelotago balore horiek, txikitxitatik ekarri dut, nik izan nuke fronteko konportamentu hori balore egon dine. Zu eskupilotak zeundenean imaginatzen zenuk erremontean bukauko zenula. Ez inundi ere, ez gu eskopilota zan guk txikitxitetik jandeuna, gaina eskoitxi bezalako herri bat oso eskupilota mundukoa da, eta ez nuen inundi ere espero nik nire urte egon da, erremontian harrapoko ditu nik, ez? Esate zuten bezala, 18 urte inarte ez nekin erremontia nola zan, erremontia ez nuen ezautzen nik, 18 urte inarte, beti eskupelota beste izken duen bizi izen guk, eta baina 18 dakago. Laizan. 18 urte inarte nik erremontia zertzan ez negin, baina lehenengo egunetik, praundu egunetik ikusi nuen, gauza oso berezi bat dela, eta barro-barroren sartu zuten kirol bat. Jo, esango ditu, pesau, baina guazen berriz pilotaga. Zer deskubritu zenun eskupilotan? Eskupilotan deskurru nuen, gauza asko lehen zan dizutuna, azkenean kirolak bere balore atzomatizkizu, baina deskurru nuen eskupelotan eskuak asko lagundu berri zuen kirol badala, eta oso maila altua daun, nahiz da gure kirol Euskal Herri mailan daun kirol bat izen oso maila altuko kirolari daudela, eta hor maila hortan gogora egiteko oso ona izen berrezula. Ni beti izatetena, pelotaiak urtean poderioz initia, baina jaiotzean gauza bat dela. Eta erremontea pasazinean nola sentitu zinen ziren zuen lehenengo sentiazioak.
Bueno, aldaketa bat izango zanez. aldaketa oso handi bat. Eskupelotan ibiltzen dituen posturak erremontea moldatzeko asko kostatu zuten hasi nintzanean, eskuz pelotai jotzen nion, bezalaxe jotzen nion zestu egin, eta pixka posturak aldau inberdizu. Erremontean askoze veloze handio dator, askoze kirola tekniko da, eskumuturrak egin da asko laundu berreko kirola da, eta nik esango nuke oraindik nabarmena dela eskupilotatik etorritako erremontista handa izela ni. Beheko posturatik jotzea gustatzen zait gehiena, eta naiz alde hortatik erremontean oso tekniko egitekoa, goiko posturatik eta oraindik asko kostatzen, baina bueno, irutzat urtean poerioz ikisi etela eta hain izela ikisten oraindik. Jakin ez nuke esaten zein da edo zein izan da zuke helburua erremonte mundua. Helburua nik beti izaten duen erremontean hasi nintzen lehenengo egunetik ni ikusten duen nik ze kualidade neuzken jokatzeko eta banakako partidutagotan nire burua sekula ez dut ikusi nik ondo, orduan binakako partidutan alik eta nibeliko ondinea ematea iritsi, da egun ematen binakako txapela irazti ezan nire helburu neuzina, oso helburu zaila ikusten duen, baina orain dela 2 urte lortu nuen, binakako txapela iraztia eta nik izan lehiket, erremontien iratzi lehiketen gauzaik handina dela, binakako txapela. Esperientzia ona eta txarrak edukiko zentunez. Itanian bezalaxe, esperientzia onak asko, lagun koarrila handi bat indet, erremonti esker, eta alde txarrak, lesio aldetik bastante ondo errespetatu dira lesioak, ibili naiz auki ditut lesio txiki batzuk, baina inungo arazo hola handi gabe. Eta oraindik ezagun duke erremonteak ez ditela alde txarra handik atea. Pelotaio kirolari guztien alde txarra da lesio handi bat egutzea eta oraingoz bastante errespetatu dira lesioak eta urte askoan holaxe segitzen duen. Bete galdetzen mundu ontako jendeak remontea edo eskupilota. Zu frontoira iristen zean partidu batez zer da lehenengo gauza egiten duzun. Uste, pelotai asko gerantzen goizuen erantzun igual emogiztela, ez? Frontoire ari hau, eta lehenengo itxura dakau, kafe bat hartzi da. Ikusi dituzu bideoak. Batzuk ikusi ditut, eta parrez garrondet ikusten, bai Zubiri eta bai Ansa eta bai Galarretan partidua edunean, o Galarretatik kanpoa balin badau herri txiki maten partidua, beti taberna mate bilatze dugu. Partidu horretik, ez dakit, partidurako txispa hori, kafe horrek gabe oso diferentia da usik dugu. Partidu aurretik kafetxo bat hartu, eta aldagelan aldau, eta beroketa erikita batzuk egin, da guk sestua ere eskura istutu flojau egin berrizete dugu, guante bat bezala da azkenean, da ajustatu eta soka lotu eta egurra. Frontoira ateratzen zenean partidu batea nola dago Iban edo nonago Ibanen burua momentu hortan. Momentu hortan partiduan ehundeko egunean burua. Behin kantxa hartzen dagoan, ehundeko egunean partiduekin pintxatzen, aldan maia gaundina ematen, eta partidua ikustea jotean publikoa errespetu osuakin, beti partidu iraztea. Estetze dugu. Baina partidu guztiak tamarez edo zorionez ez dira beginak izako. Ez da gutxuik. Gu urte askoan egia Galartan osteunda zapatu eta osteunda zapatu jokatzen partidu asko urtien ziar.
eta partidudan iguala, alperrik esango dizut baietz, txapelketako partiduak beti augitzeu beste xarma, beste tentsio puntu bat, eta festival normaletako partiduak, irabaztea jutezea, 100% ematea jutezea, baina etzea juten txapelketako tentsio puntu horrekin tanto bat galdu eta azarratzezean, ez dakit nola esplikau, oso diferentia da. Disfrutatzea jutezea partidu guztietan, baina txapelketako partidutan ez da broma egiten, Guk ikusten duzeu kantxan, jolasten, oso polita, txaloak eta animoak, baina jokalariak bagutik zitazio pila bat pasako zazue, nola kudeatzen duzue hori momentuan. Ez da batzutan erreza, kudeatzen, hor barron pasatzen guztik, tantua galtzen zunean, amorru ikiarria sartzen barron, baina ezin duzu kanpo atea, publikoei o telebisuan ikusten nahian errespetu batikan, tantu egitze zunean, sentitzen zuen pozo ire, ezin duzu transmitiu, ez dakit nola esan, ezin duzu buliaka eta saltoka hasi, sentimentu horiek kudeatzen, ez dakit, aldan serio onda jokatzen segi eta partidu bugo arte, zure zea baten segi. Porzeko zaude, obaina egiteko, obaina egiteko, ibilbedeak edo obetuko zenuko zebat. Bueno, beti egotea, hobeto iteko aukera, baina, nik 8 urte, ez? 2013an debutatu nuen, 2008an gaude, oain 9 urten goitu debutatu nula, da oain daugaten maila ez nun uste, oain dela urte batzu gaieko nintzenik, eta zango nuke guztuan dagoela, oain arte egin dago guztikin. Utziko gako bat jabetzen egesa, askoi gustatzen zaigu elementea, gologatzen dugu betan dagoen lana, esfortzua, baina badira batzu, esaten dutela egez iritzia hobea, lan asko dago hartzatik ez. Bai, esan lege, eskupelotaken konparauta, errexo ikustea da, hor gora aiatzea profesional maila eta aiatzea eskupelotan asko ze jende gehiago dago, umetatik ume asko daude hortakotxe, eta eskupelota mailan zailagoa da, han goiko hogeita pelota horietako bat izatea iristia. Euskal Herri osuan dauden ume danakin, azkenean futbolien pasatzen bezala, inbeste jende ibiltzea mundu mailan, hor gora aiatzea zailean bezala. Erremontean famili txiki badea, pelota eskolatan, eskupelotan aldean jende gutxi ibiltzea, orduan, maila bat hartzen zunean, hor gora itxeo saltua errezago da eskupelotain konparota, baina hala ere zuk esan duzun bezala, ordu asko sartu ere frontoian, da danak ez da balio, ez da gure. Gau egun, elbugu behinak akazu buguan. Bai, nik helburu berdinak, binakako txapelketa ofizialak eta ez ofizialak, binaka jokatzen joan txapelketa guztietan, aldan papelik onden egitea, da alba da, txapela atatzea, beti bezala. Egun puntea ez, apagute zeude egina dakazu edo ikasketa genuen. Bai, gaur egunean bezala askotiko ikastetxean nindun ikasketak, gero batxillerra askotik nindun, da gero arrasaten ikusi nuen goi mailako modulu bat, delineante modulu bat, da gero 19 urtetatik askotiko fabrika baten nago lanian, makina montatzen jo, erramintako makina montatzen ibiltzen naiz, da 10 urte da mezkitan lanian, da konpaginatzen, nire lana, erremonti egin. Lan hogak
gelditzen da esango diazu, eugeni lan normal bada, baina ere emango zizun asko ez. Bai. Nik azkenean initun ikasketa zian, ordenarian dibujatzen da, baina azkenean nik dibujatzen nioen plano, montatzen bukatuet, azkenean, da, guztua lanagin, ez die arazoi jartzen erremontien konpaginatzeko, entrenatzeko, partidu jogatzeko, ondo konpaginatzeko eta inungo kexe iztegatik. Zer musika entzuten duzu? Musika? Bai. Danetik pixkat. Bulego, bai? Bai, bulego! Bulego asko gustatzen. Bai. Oantxe bidean gaina Euskadi Gaztean aitzen etorrega eta neskakin etornez eta neska zenetan zure gustuko grupo, bulego asko gustatzen. Euskal kantak generalian dana gustatzen dizkit, baina bulego azkenengo 2 urte hauetan oso fuerte datorren taldea da. Tekno musika, tekno edo, bai. Tekno eta gutxi, baina, generalian gustatzen musika denetatik, danetatik. Parrandako kantuak gustatzen dizkit, euskal kantak gustatzen dizkit, danetik aitzet, danetik. Kontzertuetara juntezea. Ez naiz kontzertuta juteko oitako, musika nahi gustatzen etxian lasai nahonean, da kotxian asko biakatzen dugu, azkenean askotitik galarretara kilometro asko ituteu. Eta gustatzen kotxian irratia itzia eta etxian lasai nahonean, da ez naiz kontzertu asko eta jutekoa. Bakarra matzeo jun naiz, gaztetan da juntu nintzen, baina gaztetan edo oindala 10 urte, Bueno, umur esa bai. Kontzertuak ez gehiagi musika bai, baina zeunako zaletasun behia edukiko dituzura. Bai, zaletasunak gu beti bizi osoan frontoian egon mutileak frontoiakin erlazionatutako dana gustatzen dizkio, baina aparte beste zaletasun batzuk bazkat. Nire rato libretan da gustatzen, nire buelta egitea, mendiko bizikletan ibiltzea asko gustatzen, mendiko bizikletan asko gustatzen ibiltzea. Eta gero, basarren munduko mutile izan da, animalia generalian dana gustatzen dizkit, bai hauntzak, bai poniek badazkau, bai behiak badazkau, generalian animali mundu asko gustatzen dena da, eta hortxe biltzea gure saltzan. Baina iban gizakia zuere, gizakia zelan, eneak pozak, Gibekioak dituzu, baina kezkak ere eukiko dituzu, zentzuk izan daitezke zure kezkak. Kezkak gaur egunean gizarte osoai aukitzen dion kezkak ez, oen momentu daun gerra asunto eta kezka puntua sortzi nahi. Eta gero, nahi gehienak eskatzen duna, nire familien osasuna. Nire familie osasuntxu daun momentutik kezka igandinak junda dazkanik. Zoritxarra ez auki ditut, familien gaixotasun batzuk familien da. Horiek ondo ertetzen bade aurrera, nire kezka igandinak soluzionatu dut. Lepoan nagotu eta segia guea esaltean bezala. Hori da. Nuke bukatu nahi golakit ez zehala adibinoa, ez da sorbina, igual bai, eta nik ez dakit, baina ez duzte, baina ala ere nola ikusten duzu zure burua emenekute batzuta. Galdera ona. Bueno, etorkizun hurbil baten, Olasi zehitzeko ideat beste urteatzen da, erremontean jokau, gure lana egin, da esan dizuten zaletasun egin disfrutatzen. Baina, etorkizun urrutio baten,
erremonteako ja sasoirik ez da gaudean, ne irutzat olaxe zeigu, telandik, nire baserri mundu hortan, da nire mendiko buelta horiekin, da aldan guztuan bizi, eta olaxe, ez da egit. Mila Zuri, Brieni? Zuri. Eta xerriko dugu kontaktua. Hori da. Nahi duzunerako hemen gaude, bale? Eskerrik asko, Brieni, eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Agur.